batez ere ba, erizain, mediku, farmazilari, psikologo, ba, bueno, gizarte arloko arreta horietan ari diren ba, graduatu zein profesionalei begira ere leku bat egin genezake, ikusiko genukea denentzako lekua dagoen, ze hogeitik goragoko ikasle kopuruakin igual ezin gogen nuke kudeatu ikastaro hor, no, hogeiraino ero ba, ikusten dugu posible dela hortara bideratzea, eta nola ez, ez dugu ateri bitxiko, ba, bai euskara teknikari zein plangintzetan interesa daukaten ba, profesional horiei, ez da, eta pixua dara matena gaur egun, ba, salto horri begira, horien gana ere heldu nahiko genuke, ba, beste ikuspuntu hori ematea. Beraiek, osasun mediku, erizain, zein beste osasun profesionalentzako, izan behar direla laguntzaile, baina ez erabakimena hartzen duten pertsonak izan, baina bai nahiko genuke eta gainera interesa erakutsi duten zenbait teknikari ere baditugu eta beraiei begira ere ba, bueno, atea zabalduko dugu, baina enfoke hori gehien bat osasun profesionalari begirako enfoke bat eduko.